erakunde pribatuak eta bai publikoak, Mikel esan du bezala, oso kuidadoso izan behar dugu pertsonak datuekin. Oso oso kuidadoso bat. Eta hemen gertatu dena orain da gauza bat oso larria. Porque baina abiatzea, ogasun etikan, karta bat, informazio bat eskauaz nire goera pertsonalaz, udaletik pasatzen informazio hori, eta ogasun etikan bihatzen da idatzi bat, zuen eskutan dona, esan zemateko zuara dukaten, eta zemateko retentzioa inberdan nire nominan. Vale. Hain zuzen, karta hori unen jatzean ez hispano astiarte hogei, eta karta hori astiarte hogeian bertan bildu nesutan dago. Ez dakiz, ebidetatik, baina bildu nesutan dago. Eta inor ez da kezkatzen, inor ez da kezkatzen, nola hartzen duan dokumento pribatu batek, pertsona bat biafektatzen joena, eta denboa gozuan judizial garaia kenduta pribatua dana, kanpo batea, zabaldu eta feriko muñekoa bezala ni manejatzi. Baina, bueno, hor dago. Urduan, tema horrekin, ez dakit kostiente zaten, baina jarri dezue, udalan sinesgarritasuna kolokan, langilean sinesgarritasuna kolokan. Horke neria, al final gau personala da, pasoko era batea bestea. Baina hemen barruan sortu dan dirua. Eta eusen zestu harrek, kostiente izan behar duen bere datua, ez daukela seguridadek aldartu dian. Da oso grabia da. Eta nik alkate bezala hori hemen mailean jartzen da. Hemen barruan don itxura batean seguridade falta dato personalakin. Porque nik diar bate bat entzia auto bat emadakat, badakat filtrazia dato bat. Eta orduan, gu, tema hori handia ikusten, nola dan, eta hartu goia, bere momentua konsideratzean. Beraz, iruditzezat, kasu honetan, ikuskuntu honetatik bildu herriei eta udalei oso zerbizioa eskasi dira. Hemen zer gertatu da, ni nintzen autonomoa baina arte, eta ni nintzen ordaintzen haziendai erabatea. Hoi zer gertatzea, hoi naiz persona bat nomina batekin. Hazienda detektatzen nien, nomina bat duela, zeik jo. Ara heldu, kobro segundua seguratzeko, normala da bezala. Nik zein den, nik haziendai eskau diot beste modu batean, batzeko aukera, haziendako nartu du, da nomidan, liberatua betu da, eta punto. Hemen, esan da bezala, zorran origena fraudulentua dela, ez dago esprobarik, ez dago dokumentorik, eta gainea alegatzean zor hori bere momentuan likidatua da. Eta hoen don zorra da, neria, personala, pago batzu atzeuta daudenak, eta patzen egitzenak, eta patzen segikotenak, ez dago bestaren maiera. Orduan, ez dago beste ikan ezer. Beste guztia da inventatzea, nahi da guztia inventatzea.